kalean jolasean ibiltzea gustatzen zaio. Kustura aritzen da usoen artean korrika, egunak lurrean uzten dituen aztarren artean aztarrika, edo tagurasuei horren beste ez gustatu arren, urputzuetan saltoka. Ilundu arte egon nahi izaten du lurrek kalean, eta hela esan dio amari gaurkoan ere. Ama, ilun ilun dago, etxera? Bai, lur maitia, goazen, eta etxean jarraituko dugu jolasean. Ama, zer gaitek iluntzen du? Nork esaten dio ilargiari etortzeko? Eta ama, nork ekartzen du eguna? Eta nora joaten da orduan ilargia? Eguzkiak, lur, eguzkiak ekartzen digu egunero eguna. Urte osoan aritzen da egunak ekarri eta ekarri eguzkia. Eta abenduan, oraintxe hain zuzen, berritu egiten da. Berritu? Eguzki berria? Bai, lur, urte osoa gurekin egon den eguzki zaharrak berriari ematen dio txanda. Ba aldakizu nork esaten digun urtero-urtero eguzki berria etorri dela? Olentzerok eta Mari Domingik. Olentzero ikazkina da. Eta antio inguruko arteetako edo talarregi inguruko pago motzetako egurra erabiliz, txondorrak egin eta ikatza egiten aritzen da lan eta lan. Mari Domingi ere han ibiltzen da fin asko lanean. Naturaren sekretu guztiak ezagutzen ditu. Haziak bildu, sendabelarrak jaso, eta azken hauekin ukenduak egiten daki. Eta badakizu lur, orain, Gabonetan, kalerik egin gabe etorriko zaizkigu aurten ere eguzki berria etorri dela esatera. Harrera bero egin beharko diegu, ez da? Guazen ama, azkar, txondorra marraztuko dugu,